Ekartu gara Elizondoko plazan, goizian, tortzeko lekauzi inguruntera, Aroztegiko posbidiak eta parajea pixket ezagutzera eta ikustera solasten dugunean Aroztegiko proiektua, golzelaia eta guztie, ze proiektu izan behar den. Hor ikusten alda Lekarozko herria, muino horren gaineko aldean, Aroztegiako jauregia berriz hor, eta Aroztegiaren ezkerreko aldian etxeak eginen lituzkete, eta gainerako eremuetan golf belaia, bertzazpiegiturak eta nola nahikoak. Baztango ikuspegi orokor bat ere bada, eta pentsa, Aroztegiakoa inmentzen baldin bada, eta hori baldin bada beren garapen ereduaren adibide, Baztanek Aroztegia haunitz egiteko aukera ematen ditu. Aroztegia bat egin dezakigu Lekarozen, bertze bat Berroetan, bertze bat Anizen, Gartzainen, hori ote da bereik proposatzen duten garapen eredua. Get to heaven, let me tell you how. Keep your hand on the gospel plow. Hold on.